eguerdion, ongi etorri beste asteazken bat. Munduko sukaldaritza programarik Onenera, hombre, guz esango dugu, ba. Hombre, bueno, ongi etorri asteazkena badakizue tradizional, eguna dela, eta gaur plater tradizional batekin nator, kasu honetan Galiziara joan naiz. Ja, nik enuen ezauten, zan diote, Armin, lehenengo bitu Galizian iaz, uda guztien genuela, eta enuen entzun errezetau sekula. Ni Galizian, izan naiz, gainera praktikakan egin nituen, 6 hilabete bizitzen, bertan probatu nuen, bertan dastatu nuen, eta esan nuen, hau ona ekarri behar dut. Han ezaguten den plater tradizionala zein da, olagarroa feira erara, ez da denak ezagutzen duen. Hau pixka bat ezberdina izango da, kasu honetan ere olagarroa izango du, osagaiak ere oso antzekoak dira, baino beste era ezberdin batera egingo dugu, gizo bat izango da. Eta, gaina, izena herriarena dauka, ez? Hori da, Mugardez erara izango da. Bueno, oso ondo. Nik Armitz postre bat ekarri dizut. Mojiko jakingo ditu, horrelako Madalena berezi batzuk, errezak, lau osagai egin egiten direnak, eta, errezeta tradizionaletan hori izaten dugu, ez? Osagai gutxirekin, oso errezetako oso eta interesgarriak egiten dituguna, historia daukatenak, eta ziur zuei ere gustatzen zaizkizura. Ze ondo, ni ere lau bost osagaiekin egingo deten errezeta, ikusi nola dijoan. Olagarroa lapiko azkar batean egosi, bestetik tipula moztu eta ereinotzarekin batera erregosi oliba oliotan. Baratxuri txikitua gehitu eta erregosi beste minutu bat gehiago. Kazola zutatik atera, piperra hutsa gehitu, ñora mamia gehitu, ardo zuria, koñaka eta dena ondo mugitu erre ez datu. Patatak zuritu, txikitu eta frijitzen jarri samur egon arte. Amaitzeko, osagai guztiak lapiko handi batean sartu eta olagarroa egosteko erabili den ura gehitu dena ondo kozinatu arte. Ikusten ditzazuenen hemen osagaiak, hemengo kasuan olagarroanik izoztuta erosiren. Erosi txazkezue, freskua, ala, kasu honetan, izoztua. Freskua dagoenean, normalian lapiko batian, ura berotzen dugunean, izutu egiten dugu, 3 aldiz adibidez, ezta? Normalian, izoztuta eroste bali badugu egiten duguna da, lapiko azkar batean sartu, ur pixka bat bota azpiko aldian, eta ez du askoz gehiago behar, ze olagarroak askatuko duen likido guztiarekin bertan egosi egingo da. Orduan, nik martxa emango diot, sartuko dut olagarroa izoztuta, eta kozinatzen utziko dut, egosten utziko dut. Beste alde, egingo dutena da, patatak zuritu, txikitu eta frejitzen jarri. Eta hau erabiliko dut, hemen osagai guztiak ondoren dena nahasteko. Gure sofritua egingo dut, eta gero osagai guztiak nahastu, eta hemen egingo dutena da, giro gixoa. Orduan, honei martxa emango diot, berotu egingo dut, eta olagarroa berta sartuko dut. Oso ondo, niri honek olagarro holan egin da, etortzen zait burua, nola da, Rafa Gorrotxategiren intxaur saltza. Zaren, Rafa Gorrotxategiren intxaur saltza da, esnea eta esne gaina irakiten hasi, azten denean, bota bertara intxaurrak eta sukrea birrinduta, eta 8 minutuan egin da dago. Olagarrua egiten baduzu horrela, lapiko azkarrean, tutua igotzen da momentutik, 8 minutu hartu, gero, kendu, atera zutatik, utzi ostutzen, eta ez duzue ostu behar lehenago, ze batzuk daukate hartu, 8 minutu irakitea eta gero ostu, orduan pixka gogorra geratzen da. Baina 8 minutu usten baduzue egiten, eta gero bakarrik osten, 8 minutuaren teknika ia danerako balio du. Ia danerako, intxaur saltza egiteko, ero egiteko ere. Intxaur saltza egiteko, pasabarretxezula 8 minutu hor moitzen, ze hori eskuz egiten dugu, eta hor lantzen egon behar da, Hemen kasu honetan, kasu honetan, tapa jarriko diogu, eta esan duen bezala, Igotzen da momentutik 8 minutura, prest, baina ez da egon behar mogitzen hor 8 minutu. Holan etxean izan du, baita patata ez handiegiak, patata ertaina jarrita, hor sartu, eta patata ondo kozinatzen da baita ere, eta, honekin, bada modu askar bat, olagarrua egiteko, ez? Aztu izaigula desizostea, ero ez dugula aurkitu, eta izostua bakarrik aurkitu dugula. Ez dugula zetan desizosten utzi behar, eta gaina olagarruaren suku guztiak egia da, izostuta duenean, gero ura guk gaina kasu honetan erabili egingo duzu. Hori da, ez? Orduan ura hor izango oso zaporetzua. Hori da. Kasu honetan, olagarroaren ura esan duen zigorrek esan duen moduan, gero erabiliko dugu
gero ondo egosteko dana, ze gero patata frigituak gehituko dizkiogu, olagarroa ere gehituko diot, eta sofritu guztiari botako diot salda hori zematen dio olagarroaren oraindik zapore gehiago. Gero, hori erabili dezakezu ere, sobera malin badaukezu ur hori, hurrengo egunean arroza egiteko, edo mila historia egiteko, salda bat egiteko, edo zertako. Horrengo zenuten, olagarro horik ez daukan arroza. Eta da, ikusgarria baina ez diozu egota behar, eta arroz horrek dauka olako, gaina kolore gorriska hartzen du, olagarroaren kolorea hartzen du, eta olagarro horik ez diozu egotako, jendean ibiliko da bilatzen nun da, merkeago ez da, olagarro arroza, baina olagarro hori gabe, hori da. Bueno, gaur olagarroa Mugardos erara prestatuko du, eta Mugardos, herri bat da. Hau, Koruñako probintzian dagoen herri bat da, hor Ferroleko itsase adarrean, eta, herri historikoan oso politanik argazkiak, enao bertan egon da, baina argazkiak ikusi ditut, eta da, holan, herri arrantzale polita bere pasioa daukanan itsasondoan, eta bertan oso ohikoa da olagarroa. Hemen, olagarroa egiten du, esan dagoa, hemen, armitze kipularekin ingo du, beraiek kipula ero piper berdea ero gorria ere gehitzen diote, eta ero patata batzuk. Hau nundik etorriko zen, ziurrenik, nik bi teoria dauzkatonek. A ber, zeintzu bide. Bat, eziela egun batean olagarro bakarra hartu, mailan jateko, garai batean bakizu 10-12 izango ziren, eta olagarro batekin, batenen sabela bete zaila da. Baratze izango zuten, eta baratzean zer izango zuten, kipula ziur izango zutela, piper berde batzuk uda izango zen, eta patata ere izango zuten, eta esango zuten, hau ala nola luzatu egin behar du. Hauei danek jaten eman behar diogu. Eta hortik atera zen, errazeta gustatu inzitzaien, eta, gelditu inda betiko. Eta beste teoria da, hori, zala arrantzale oso ona, baina baratzean ona zala, eta bere promozioa nahi zuen arrantzale horrek, eta asmatu zuela, gero bere baratzeko hortukariak eta saltzeko, asmatu zuen errazeta hau, eta kontua da, oso ohikoa dela, nik esan dizudana, Galizian egon nintzen ia 3 aste izan ginen, eta hain nuen aurkitu, eta badaukat ohitura, jatetxeetatik menuenak eta kanpoko kartelak irakurtzen joatea, zer saltzen duten, eta feira erara toki guztietan, hainbat feria pasatu genituen, Albariñoanak, eta haietan ere bazeukaten olagarroa feira erara normalean ematen zuten, baina hauen nuen aurkitu. Eta iruditzen zait oso errezeta interesgarria gainera. Bai, nik bertan janun eta esan nuen, hau oso goxua gelditzen zen. Zenian egon nintzen, unibertsitatea bukatu nuen, bukatzeko nengoenen, bertako graduko lana egin behar nuen, 6 hilabete pasan itun nik Lugon, eta, han nion nintzen, Keskrem enpresan, hau da, gazta krema egiten dituzten enpresa hauetako, gero gaztatartak egiteko erabiltzen diran gazta krema horiek, hoixek egiten dituzten. Eta ni bertan egon nintzen, proiektu baten, komertzial moduan, edo alde teknikoa erakusten, ezta? Eta, han pasan nintzen, 6 hilabete pasan nitunen, goatzen naiz, enpresa zeon Castro Rivera de Lea izena zuen, zan hor herri oso txiki bat Lugotikan 20-25 minutura, eta asteazkenero bertan pulpoaren, olagarroaren feria egite zan. Asteazkenero, ateatze ginean ofizinatikan, gainez zeon herria zeon 5 minutu da oinez, eta asteazkenero guk olagarroa jaten gendun. Eta nola prestatzen zuten, modu ezberdinetan, ero normalean beti... Beti era berdinera, eta feira erara, eta hori izaten zen gure asteazkeneko bazkaria. Eta egia esanik, jandeten olagarroriko berena bertan izan dela. Eta gaur egun nik usten dut geroz eta gutxigo datorrela olagarroa Galiziatikan, ez da? Ez daukat, Ia ez dago, ia. Errezeta hau sortu zanen eta noski olagarroa Galizikoa izango zen, bertako olagarroa probatzeko edo jateko era ezberdin asko asmatu zituzten, baina nik uste gaur egun ja ez gehiena Afrika iparraldetik edo... Marruekosoko kostaldetik eta asko, baina normala, bakarrik zu pentsa gu hemen kanpora juten garen dendara zenbat okitan ikusten da Galiziko olagarroa.
Galizira zoazenean, bertan ere, bertako olagarroa da. Ezin da, ni dakidala, ez da oraindik olagarro aztegirik, agian badaude. Orduan, horremeste olagarro saltzeko, bueno, bertan ezin da izan, ez da honek, muskuioa dauzkaten honek, baeta hori bezalakoak ikusten duzula, hor bai, muskuioak atatzen dituztela, toneladak eta tonak atatzen dutela, ez? Baina olagarrua nik ez da hainbeste den, batea, nik olakoak, eskerra lantaldea dukadala hemen, eta beraien lana da, orain, nik ikusten dudala ugorantza doala, ekipo, nik esan, Alexander, 8 minutu jarri, nik esan dakoan, holan eskualtzatzen dudanean, 8 minutu, honikoan ez, adi egon, nire hankasartzetara egoten zara, bai, ea eskualtzatzen dudanean, adi zauden. Hola gustu bat, gainera dena kontrolatzen diate, denbora kontrolatzen dute, horrela lanikia, horrela bintzat, bai, batek etortzia dauke ez da. Zerbait epa, a ber, Armitzen, zindiak kejatu gure lan taldeko, a ber, gure lana, badaude lan batzuk estresagarria direnak eta ez da izan. Gure lana, hemen lasai gaude, janari artean, giro ona daukago, nik hau bialduko nituzte olako arrain enkante batera. Ekusi oso inoiz arrain enkante bat? Ez. Betxo, ni behin ondan hau Merkau Bilbao, baina daukat geratuta Iñakirekin, arraina nire peskatero maitagarria, berakin geratuta hau juteko ondarrura enkante batera. Nik erreportai bat bota zuten ETV baten. Ez ETV bin, parkatu. Estresarria, jendia, zupentza, itxasontziko agertzen da lehen, bai, goizeko 7etan iritsi gara, gau guztia arrantzan ibilita gero, eta, bueno, hemen lehenengo iritsi, antxoak ekarri zituzten, antxoak deskargatu, inbar dituzte gainera, hori aldeka kontatzen da, ez? Kilo batean, tamaina jakiten da, kilo batean zenbat ale sartzen dira. Horren, pisatzen dute, eta kilo batean da, 20koak dira, izena emateko, ez? 20 antxoa kilo batean. Zehatzago izateko 2 kilokin egiten da. Eta gero hartu, eta kajaka dauzkatean zeilkatu. Gero, segun egunean zenbat aldiz altzatu duten zarea, zenbat harrapaketa egin dituzten, ze ordutan, gaueko 12etan jaso dituztenak, goizeko 6etan jaso dituztenak baino, merkeagoa dira. Ez daudelako egin fresku edo... Baina egun berdinekoa dira. 6 orduko tartea dago, baina hori... Ordaindu iten da, ez da? Ordaindu iten da. Eta orduan itxasontzi bakoitza dauka jarrita, hauek goizaldeko 5etan jaso ditugu, hauek goizaldeko 3etan, orduan goizaldeko 3etakoak, 2 ordu bakarrik egon direla batetik bestera, merkeagoa dira goizaldeko 5etakoa. Da trampa aitea da? Oi, egingo dute... Hombre, ez, ni pentsatu nahi dut, ez, norbaitek egingo du, hartu eta jarriko du, goizako 7ak izango dieta, hauek goizeko 8etakoak. Goizeko 8etakoak, 7 dieta. Nik espero dut, suposatzen dut, ondo ingo dutela, baina, Danatan bezala ez da bere trampatxok, seguro, ez da? Seguro egongo direla, baina ni pentsatu nahi dut, ez. Eta gero, hartzen dituzte, itxasontzi guztiak jartzen dituzte, eta gero enkantea da holandarrera. Hau da, pantalla batean, agertzen zaila. Eta prezioa gesten dijoa, ez da? Hori da, antxoak azten dira agian 3 eurotan. Eta 3 euroteatik, berantza doa. 1080, bat eta piku, eta dauzkate pantalla bat, han eroslea daudena, batzen dira erosles berdinak, tartean egoten dira, hori, arrandegiak, jatetxeak, maioristak, eta gero, konserba, arrain kontserbak, indarra handia daukate. Eta hartu, eta beraiek hartu, eta botoiera eman barriete, ja prezio esaten dutene. Prezio hau, netzako egokia iruditzen zait, eta venga, bat terdi. Ero 80 zentimo, berdin zait. Baina adi egon behar dira, dituzte, beraien kolaboratzaile batzuk, beste merkatu batzuetan. Hau da, dauzkate Galizian, Asturiasen, Getarian, eta beraien kolaboratzaileak, eta orduan horren arabera haiekin hitz egin den dute, zenbatean dago, ze preziotan dago hor, eta, nik ikustekoa zan, beraien arpegiak adi-adian, telefono esku batean, ez dakizer, eskua altzatu, 8 minutu denbora hartu, eta, nik, ikustekoa izan behar da tokia, eta, gaur egun hori mekanizatu, baina garai batean azten zen, zehola norbait buiaka esaten presioa, bera geisten, eta ja esaten zutenean batek altzatzen zuen eskua, eta berantzako. Egia da, nik ezagutzen ditudan subastak, normalen izaten da, alderantziz, ez da? Lehenengo batek esaten du, eta hurrengoak, ni pixka gehiago. Eta hurrengoak, pixka gehiago. Kasu honetan la justu, alderantziz. Karo, azkar eralako egin.
Ja. Zarraian freskotasuna oso garrantzitsua da. Orduan ja da, azten da berantza juten, eta altzatu egiten dute. Eta esatu dute, tensio puzko bat egoten da, ze arrantzalean nahi dute goiz saltzea hori, freskotasuna ez galtzeko, pentsa, gau pasa egin da datoz, gau pasa egin da lan itetik. Eta gainak, beraien lana da, behin, saldu dutenean beraien arre guztia, hartu, banatu, erosi dieten eroslei, banatu arre guztia, gero, hartu, itxasontzia kaja garbitu, izotza egin, eta lotara joan, pizkat, alba duteloi, berriro itxasora ateratzeko. Eta horrela, eta askotan beraiek esaten dute, guri uskeri bat eman digute, ordaindu digute arraio honegatik, eta ero dendetan ikusten duzu ze presioak, eta hor askotan bak, zer tartekariak egoten dire erdian, eta horiek ateratzen du horrek mugitzen dute ez dirua, eta beraiek entzuten dizu, pixkat, frustrazio puntu batekin, azarre pixkatekin, hemen ordu pila sartu ditugu lanian, da guri ordaindu digute antxoa, sardina, odanalakua, uskeri baten, da gero dendan behira ze presiotan dagoen, ez da, bueno. Hori danakin gertatzen da, ez da, desgraziz ez bakarrik arrainarekin, baizik eta osagai askorekin, azken gehien sufritzen dutenak eta normalen lan baldintza okerrenak izaten dituztenak. Eta gero errendimendu gutxien ateratzen diotenak, normalen izaten dira lehenengo sektoreak, nekazariak edo bai barazkiak landatzen dituztenak, edo kasu honetan arrantzaleak, edo normalian horiek sufritzen dute gehienak. Lo gutxi egiten dutena, lan pila bat, eta... Lan baldintza okerrenak, eta azkenen errendimendua ere gutxien atatzen diotenak. Gero biltzen direna, hor, iratzargailuai beste 5 minutu eman. Zu pasara horietakoa, hau da, dakizu altzatuko zarela, beratzietako jeikin behar nahi. Hoi da. Beratzirak 10 gutxitan jartzen duena alarma? Ez, jartzen dutena, igual, ordu erdilenago. Eta, bai. Eta eoten naiz 10 minutu, itzali, beste 10 minutu, itzali, eta ja ikusten detenen, bale, ja ordua da, ja momentu honetan ez dauket, hortxe altxatzen naiz. Bueno, eskerra txorien etorriko bezala, zenik esango izut hori txarra dala. Bainetan, zezu hor ja esnatu zara, orduen ja, badakizu beste 8 minutu, 10 minutu lo ingo dituzula, baina lo hori ez da berdina, naiz eta zu pentsatzu gero, eskerra beste 10 minutu, 15 minutu geratu nahi zen. Ez, bederatziretan jeiki behar bazara, ez jarri 8 terrietan, jarri bederatziretan. Eta bederatzirak arte egin lo sakon, lasai, ez esnatzen. Eta alarma jatzen duenean, pin, pan, itzali eta altzatu, segitxu. Eskenei koste idezait. Bueno, zientzilariak esaten dute, etanik saltzen dizudalako. Hor indituzte, 20.000 pertsonakin frogak indituzte, eta ikusten dute hor nora lo sakona hori raun, pero hori galdu iten dala. Ja, ez dela deskantzua. Hori ja, baina erlojuak eta horrela hartzen dizu, ez da? Lo sakona, bai. Erlojuarekin eta horrela, badaude erloju smartwatch hauek lo iten dezuenen, erlojuak hartzen dizu zure pultsoa, eta esaten dizu ea lo sakona izan dezun, ez... Horre ikusi dezakezu, zemuzko lo egin dezun. Eta orduan berak esate izu noskeki behar zanen, ez? Erloja esate izu txiki lasai. Segi beste 2 minutu lastana. Batzuri saltatzen die eta esaten die. Ordua da ja mugitzen hasteko. Hori, Gaur egun pulsometroek eta daukatena da, oso, egiten duzu, ez? Entrenamendu bat, ez? Eta entrenamendu hau inda gero, esaten izu, bueno, orain, egin dituzu ez da, 3 ordu bizikletan ero, beharko zenuke, 24 orduko deskantzua. Nik egiten nitzuenean hauek ultrak, hau da, 100 piku kilometrokoak, erloju hartzen duen da, astebete eta 6 ordu ezerrein gabe. Kau, nik hori entrenatzei bialtzen nion, eta esaten zian, bihar 8 kilometro xoa. Baina, Ander, jartzen diala, astebete geldi goteko, bihar 8 kilometro xoa be. Toxina botatzeko, oxigenatu inbar diran. Hala, ze jakiko duren, erlojua baino gehiago jakiko entrenatzaia. Benezede. Bueno, ez benetan, loarena intzazu, Almiz. Ez egia da, nik nabaritzen detela, normalian, momentuan altxatu baldin manaiz edo, edo siesta bat, motza egite baldin badezu, egia da, hobeto esnatzen naizela. Baina eske batzutan ez da indar hori esateko, altxa egin behar dut, ez. Eta esaten dut, pixka eta 10 minutu gehiago,
Ni hor, egia da, lehenengo, baina dauka nahi eta alarma bat olan, ez du dalako inorre, egia den, umiak eta entzuko baluten, igual, esnapingo zen, eta oso goiz jaikitzen nahi nik. Normalean ni bakarrik jaikitzen nahi, baina lanera etortzen nahi zenean bai jartzen dut, espada egun hortan, eta entzun da gaina daukatolako bat iten duena, pi, segundu bat zetera, pi, lehenengo segundu egia, pi, pum, itzaltzen dut, jaikitzen ez, eta ez zaik kostatzen, ni egiten jaikitzea ez zaik kostatzen bat ere, lehen bizi goiz hartzen naizelako era. Ni nire orduak betetze jo, ditzen ditu 8 ordu, erraz asko, 7rekin ere ondo nao, baina ez zaite alde hortatik ez zaik kontatzen, baina gero badauka lagun pila bat, hori dauzkatela, zuk esan dakoa, jarrita nire ala bat artean, ez da izemat, baina ez da izemat minuturo jarrita daukala, ez? Eta nik enekien, baina, ikerketa batzu daude esaten dutenak, osasunetzako hobea dala, hori da, bederatzitan jaiki behar duzu, utzi bederatzirak arte. Ez hasi 8 eta 45 ja, pam, gelditzen da. Ez dakit, batzu emango dira, agian placer txiki bat hori, geratzea, beste bor mineto. Ez dakit plazerra da, baina ez dakit, nik batzutan, nola jan ere burun dauket sartuta, alarmak, ordu erdi lehenago, entzungo detela, esaten dut, beste 10 minutu, baina egia da, eske, momentuan altxatze baldin badezea, nahi kostatzen zaitena berez da, oetikan, altxatzea. Ulertzen, ez, egon alzara oian, ez naut? Ni ben jeikita eta horrela, ni ez nada, ondo nao. Baina prozesu hori dala hanka lurren jartzea. Eta oian ez nahi egotea gustatzen. Osa, nien ez gai oian ez nahi egoteko. Osa, ni ez natzen manez, oian, hombre, urbiltzen nahi zaldameneko gana, baina segun arekzen zaten dian, jeikitzen nahi, oian ez du pintatzen zer, esate idala, martxa mendi. Segi kanpoa. Orduan, Alzheimer esaten nahi. Orduan, oian ez dakit ez nahi egoten, ni oian hau, lotako, ero inberrekoa egiteko. Hau, listo, 8 minutu jartzen dira, listo. Oso ondo. Vale, orduan, esan dako hemen garrantzitsua da, egiten baduzue teknika honekin, gero bera bakarrik ostutzea, Ez hartu, eta bakizu batzutan presa daukagulako, txorrota jartzen diogu, eta orduan, egiten dana da, ez da ondo egosita geratu, Hortziko du, bera tutua jeitsi arte, eta gero erabiliko. Nola doa errezeta? Bida, hemen errezeta. Hemen egin detena da tipula moztu, dana ondo txikitu, gero hartu dute bai baratxuri bat, baratxuria txikitu, dena ondo sartu ditute bai hemen gure orstoak, eta hain falta zaitena da, niora mamia sartzea, pipermina sartzea, gero hemen koñaka ere badauket, orduan koñaka ere bai sartuko dut, dena ondo erregozi, bestalde patatak frigituta daude, eta gure olagarroa ere prest. Ingo detena da olagarroa atera, moztu, patatak hementxe dena sartu, eta olagarroaren ura, egositako ur hori, askatu duen olagarroak, askatu duen ur guzti hori ere aprobetxatu ingo dut, hartuko dut, bertan nahaztuko dut, eta hementxe utziko dut dena erregosten, pixkanaka, dena ondo egosi arte, bale? Orduan, hementxe gure tipula baratxuriarekin, esan bezala, niora, hasta barrua, eta hemen falta seguna, piperra hutsa, eta ero patxarra botako diozu, Koñak pixka. Koñak pixka botako diot, eta ikusten, oso erreixa, errezeta tradizional hau, kriston zaporea emango diona, hori da. Bai, oingo duna, hoxe, bakarri falta zaiguna da, itxautia olagarrua inda izan arte, hau, itzali ingo dugu, eta gero, esan dagoa olagarrua, eta bertako ura ere, bertan sartuko ditu, patatekin batera. Hori da. Así que, uste bali badiguzu 5-10 minutu, bertan etorriko gara, eta oraintxe ikusiko duzu, nola getiatzen den. Bueltan geha, ikusten dezuenez osagai osoak hemen barrua sartu ditugu, bai patatak, sofrito guztia, olagarroa. Mintxe ikusten da ere, olagarroak askatu duen salda hori, askatu duen ura ikusi dezue ze kolorea dauken, eta indetena da pixkanaka honein nahaztu, Hemen pixka gehiagotako diot,
Baino, listo, ez dakea ezer gehiago, ez dioz bota ez irinik, ez ezer, ze patata dauken almidoiak ere, bueno, pixkat askatzen dijo almidoi hori, eta saltxa pixkat loditu egiten da. Orduan, oso errezeta erresa, ikusi dezuen nola egiten dan, oso goxua, eta orain, oberena, ez da? Goxua oin esango du, Ez que ja ikusita bakarrik. A ver. Itxura benetan mundiala daukala, ez? Eta hola niri oroitzen dit, pixkat, bueno, ez dakit baina marmitakoaren itxura bat daukat, nik egiten du egin izan dut hemen txipiroian marmitakoa, oso goxua geratzen dena, eta olagarroaren egin alko genuke, eta azkenean badauzka osagai antzekuak, ez? Kipulakuk marmitakoa botatzen dio, ni pipertxorizeroaren aragia botatzen diot, patata botatzen diot, eta azkenean, bueno, ez? Olako eltzekari bat, marinel eltzekari bat daukagu hemen, eta, bueno, itxura ezin beharrekin, eta zaporea ziurre bai ez. Ba, ikusi dezuen bezala, hementxe gure olagarroa mugardez erara. Orain bai, berorren ikusi dezagun, errezeta tradizional hau. Normalian errezeta tradizionalak eta horrela ez du, faiatzen, Sekula. Ez da? Eundak aurte izaten dituzte. Zerati dauzkate, iraun badute, nego etxe honin badute. Lagunei ere, Hau? Bikaina. Ziur nire lagunei txokoan hau itema dezue, porru horiek baino, nahi hau izango dutela, baina, bueno. Lagunok. Kombinazioa, lehenengo porrua eta bigarrena, olagarroa mugardez erara. Eta hirugarrena, oin ingo ditugun, postrea, mojikoiak. Hori da. Eta saioaren hasieran esan dizugun moduan, gaur postre bat egin bukatuko du. Zer errezeta klasikoen artean ere postreak badaude. Eta, mojikoneak egingo ditugu. Dira, azkenen mojikoneak, onga gu errezeta behiratzen Armintz eta Biokor, Paraberen liburuan, eta holako Madalen antzeko batzuk, ez daukate altzagarria, ez dira gehiegi altzatzen, baina, oberena da nik azaltzean nola egingo duan, eta ikustea zuek, eta gero, emaitza ikusiko duzu. Arrautza gorringoak eta zuringoak banatu. Azukrea, limoia sala, gorringoei gehitu eta arrotu. Zuringoak bestaldetik arrotu ingo ditu ere. Urina urtu, arrautza gorringoei gehitu, jarraian bi irinak gehituko dizkiogu, honi arrautza zuringoak arrotuta gehitu, madalena papertxo batzuk bete eta 180 gradutara 15 minutuz labian erre. Atera eta ostutakoan lastatu. Orduan esan dakoa, hemen ningo ditu, Madalena zer dira, bizkotxo bat dira? Bai, baino, igo egiten dira, ez da? Kasu honetan ez, kasu honetan Gaztela Mantxako errezeta bat da, tradizionala benetakoa, eta, hau normalia Ciudad Realetikan dator, bertara dago egokituta, eta errezeta honetan, izenak esaten duen bezala, mojar hitzetik dator, hau da, bizkotxo bat, bustitzeko bizkotxo bat da. Eta hau da edo kafian, esnean, txokolatearekin, edo zein esnegai hauekin bustitzeko aukera bikaina da bizkotxo hauek, eza? Hemen, bitxiak usu, errezeta gara behiratzen Armintz eta Biok, eta hori, patata fekula erabiltzen dela, gero irina indartsua erabiltzen da, normalen irina indartsua ogietan da horrek erabiltzen duzu, ez? Hori da, honek esan duen bezala, irina jartzen duen errezeta, bida, esango iguzu nondik anatea duzun liburua, ez da? Ea ze liburu, 1900 eta 55. urtekoa, oso itxura ederra dauke, gaina errezetetan jartzen du dena zehazki, gramo guztiak, pausuak, banan, dena izugarria nola garai horretan, idatzi zituzten liburu hau, hau zigorren liburua da. Nei egia da Gabonetan utzi ziztela liburua eta, irakurtzen ibili nintzen, eta ikaragarrian zehaztasun dauken liburuak. Hor bakarra ez duten jartzen da temperatura. Hor da, labe ertainean, labe indartsuan, edo labe oso indartsuan da. Karo, gu gara 180, 178, 200, eta hor pixkat galdu iten gara, eta nik egia esan,
fuerteai hor jartzen du, labe indartsuan egintzazu. Ordan 180 kalkulatu nuen, nik uste tortik izango zala. Nik uste garai harretan igual sutan edo sutako labe horiek izango zituztela eta hori da, termostatari gabe orduan neurtzea ze gradutan zegoen garai horretan, igual oso zaila izango litzake. Horre xegatkan ikusten dut, igual ez dula jartzen graduak, ez da? Bai, holako bat izango. Bueno, hemen, Armitz, honen zapori izango du limoiarena. Guk limoi erdirena azala gehituko diogu, eta oin arrotzen hasiko gara. Gauza bat, hau, behin baino gehiagotan esan dizuet. Arrotu behar baituzue, gorringoak eta zuringoak beti hasi zuringoetatik. Zeratik, gero adazkak ez dituzulako zertan garbitu behar. Gorringoak inazten bazarete arrotzen, eta gero zuringoak arrotu, zuringoak arrotzeko beti oso garbi egon behar da dena. Ordan garbitu inbarko genituzke adazkak. Ordea, hauek arrotzen baitu, eta gero usten baitu iskina baten, eta gorringoak, ez dago arazoik hemen horra sartzeko zuringoak. Hori da. Ordan, bueno, zarata egiten hasiko gara, eta zuringoa pixkat arrotuko ditut, eta gero jugunez gorringoetara. Eta hemen parkatu da, Armitz, gurina urtzen jarriko dut. Hemen, gizona bi gauza eskaera lagai egiteko beitu, bi eskutara. Bai, gozogintzan normalen gauza bat baino gehiago aldi berean inbiar da, ez? Gauza bat arrotzen di joan bitartean, beste gauza bat sutan daukezu, beste, bueno, gauza asko aldi beren egiteko aukera dago. Eta jatorria, errezeta honen jatorria, izaten da normalian, garai horretan zituzten osagaiak erabiltzeko, ez da? Edo aprobetxatzeko, orduan kasu honetan, irina, gurina, arrautzak, garai horretan zuzkaten, eskuragarri zituzten osagaiak aprobetxatzeko modu erreza eta tradizional bat. Kasu honetan, etxean egin nahi baduzue, guk patata almidoia erabili behar dugu. Hartu almidoiarekin egin alduzue, eta bakarrik irinarekin egiten baduzu, hemen dauzkau 60 eta 60, nik uste dut irinarekin ere bakarrik egin alko dala baita, Gozogintzak hori dauka, azkenen, errezeta baten garrantzitsuna da ondo ulertzea ze gertatzen den errezeta horretan. Eta behin ulertuta osagai bakoitzak ze ematen dizun, zuk aukera daukazu zure erara aldatzea. Orduan, limoiaren ordez, noski laranja erabiltza daukezula. Patata almidoiaren ordez, harto almidoia erabili ezkero, noski erabiltza daukezu. Irinanen ordez, glutena ezin balin badezu jan, aldezu igual garbantzu irina erabili, igual proportzioa pixka bat aldatu egingo litzake, baino garrantzitsuna normalen izaten da ulertu errezeta, eta jakinda osagai bakoitzak zer ematen dion errezeta hori, aldaketa hori egiteak eta horrela oso ohikoa eta normala izaten da, eta horrela zuri gustatzen zaizun errezeta egitea daukezun. Hemen almen zuetani adiga esaten, patata almidoia, eta agian garai horietan patata almidoia ohikoago izango zen etxeetan izatea. Takit, nire galdera holan, eta zuek etxean izan bauzu, txorienea bildu egite.eus, idatzi mesedez, gure etxean, patata almidoia beti egoten zan. Idatzi guztu mesedez. Egia da, guk oso gintzan, behintzat gaur egun, patata almidoia ez da erabiltzen dugun osagai ohikoetariko bat. Zuen etxean olakorik ez dago. Artoarena bai, adibidez. Eta irinak, imaginatu, danatatikan erabiltzen dugu, baina patata almidoia, justo zigorre komentatzen zitenen, bida, dauke patata almidoia. Zea raroa, guk oso gutxitan erabiltzen dugu. Eta horren ordez, artoarena erabiltzen dugu. Nik esan dut, hemen dauka, izan du txorienen geneukala, ez da, uste dut, olako errezeta japoniar batean erabili genuela, eta, olako hainbatetan erabiltzen ditugu olako gauzak, eta atzekaldean geratzen dira, eta, kasualidad esan bitu, errezeta ontarako ondo datorki. Hemen, dagoeneko gurina urtu dut. 2 irina dauzkat. Hauek baetu ingo ditut, oin, eta jungo gara, nazten gorringoekin. Gero, haizean horrekin zerek sartuko diogu? Zuringoekin. Eta altzagarriek ez dauka. Orduan, ez dira izango lan, ez dira oso gorantz ez dira altzaten, nahiko trinkoa geratzen dira mojikone hauek. Ikusi dugunez, arrautza ere arrotuta dago, zuringo hori, eta horrekengo duguna da, bizkotxoa pixka bat arinagoa izatea. Haizea dauka sartuta eta gure bizkotxo hauek haizea izango dute barruan, orduan laberatzeko garaian pixka bat altxako dira barruan dagoen haize horrengatikan, eta nahiko arina gelituko zaigu gure bizkotxoa. Eta zu badakizu, mojikar ere
ez dela Gaztela-Mantxakoa bakarrik baizik eta Kolonbian ere badagoela. Kolonbian ere badituzte oso antzekoak dira, baina azukrearen ordez beraiek panela erabiltzen dute, beste bizkotxo moduko batzuk dira, baina beraiek ere bere lurraldean ere badituzte, beraz, dira. Bai, ez da hemen bakarrik geratzen. Bai, auskalo, izan zen gero, kolonizatzaile, Espainiarra juntzianien ara agian eramango zituzten, eta moldatu bertako osagaietara, hori da. Bai, segura eski, hemendikan eramango zituzten teknika horiek area, ezta? Eta han, normalian, kontsumitzen dira, jaiegunetan eta horrela. Dago, jaiegun bere ziren bat, eta Kolonbian hortxe kontsumitzen dira. Nik egia esan, sekula entzun gabe, eta, hemen, zenbat errezeta ezagutu dituan, nik txorienei esker, eta horako, asteazken tradizionalak ondo etortzen dira, horrelako liburuetan muturra sartu, eta antzinako errezetak hartu, eta, zuetako batzuk agian hau ezagutuko zenuten, berreskuratzeko eta bereien historia eta hitz egiteko, eta holan pixka gehiago, bertako gozogintza eta ezagutzen juteko, ez? Ni zuringoa gehitu dizkiot, ikusi duzu, hemen, bota diot irina, zuringoa gehituko dizkiot, eta gero gurin urtua botako diot. Molde batzuk dauzkat hemen madalenanak, hauek egia da silikon askoetan einalko genuke bertan, da gero atera eta zer gabe, ez? Hori da, baina egia da asko laguntzen dula, holako papertxo hauek edo balin badituzue, gero ateratzeko eta, zerbitzatzeko eta horrela asko laguntzen du. Politak gatzen dira. Goma hauetan, normalian, gurina pixka bat botatzeko balin badituzue eta irina pixka bat, normalian oso ondo ateratzeko dira, oso errexi aterako dira, baina egia da igual mundu guztiak bere etxean ez daukela goma horrelako berriak eta horrela oso igual metalezko zarra ditugu eta hor ez balin badugu gurin asko botatzen edo horrela itxatxita gelditzen dira. Orduan, horrelako moldeak balin badituzue, hobeto horrelako paperak erabili, ze gero ateratzerako eta lantzeko asko zerrexago izaten da. Markesa jartzen du, bere hortan, moldeak ondo igurtzi gurinarekin, da irinarekin, eta suposatzen dut honek budin flanak egiteko erabiltzen dien olako ontzietan ingo zituztela agian, ez dakit. Baina, trukoa da netalako zeudelen ere. Gozoetaz ari garela eta horrela, eta duzu badakizu markina sinenen badagoela tate, gozotegia ezagutzen duzu. Hombre! Izan ziren, txorienen izan ziren, aipatu nizuen egun baten nola hemen gozogile bat erotu zen hau egiten, hojaldria, ostoria egiten hemen, beruarekin da. Hemen hasi zan egiten? Bera egon zan, saiatu zan da, famatu edia bertako profiterolak. Tatekoak. Profiterolak eta baita panetoneak ere. Panetoneak? Panetoneak, hau da. Beraiek Milanen egontzen lehiaketa baten, Espainia eta Andorra eta Portugal ordezkatu zituen, peninsula guztia. Peninsula osoa hartu zuen, ordezkatu zuen Milanen zegoen lehiaketa batian, irabazi duten beraiek penintsulako panetonerik hoberena. Eta lehiaketa horretan bi zapore zituzten, bat bertako fruituekin egindako panetonea, eta bigarrena txokolatiarekin. Orduan, beraiek fama handia daukate panetonean, eta egia esan gaur egun tradizio handia dagoela hemen Euskal Herrian eta Espainia osoan panetonea kontsumitzarena, ez da? Zuk eskolan ikasten zenuenean panetonea emantzen duten? Etorri. Eta gara joiek ez zian hainonak, panetone gabe... Moldatzea hobeto. Ez, guk orduan simpleagoak, geneukan errege opila eta horrekin moldatzen ginen, baina gaur egun gozotegi gehienek badaukatea panetoneaz. Guk ere panetoneak egiten ditugu eta hori daude zapore ezberdinekin egindakoak, pixu ezberdinekoak eta badakizuen nola egiten dan. Lehenengo gure orea egin behar da eta laberatu eta ondoren momentuan egin behar dana da oso garrantzitsua hartu eta buelta eman panetoneari, ze bestela... Irudi tipikoa da, irudi tipikoa da, ze bestela ez badiogu buelta ematen, iten dana da panetonea, jetxi egiten da, erori egiten da, eta ez da gelditzen, guri gustatzen zaigu, forma esferiko politxorrekin, ez da? Panetoneak gelditzeko torri dira. Eta ze mauz, txapelketan izan zien orduen markinarra etatekoak? Hori da. Beraiek irabazitu zuten, hemen bertan egin zen, penintsulan egin zen lehiaketa hori, baina, gero area jantziran, eta nik uste dut hor Italia aldian, nivel asko dagoela, ez da? Baina, area iristearekin bakarri, kriston meritua da. A ber, nik uste dut,
gauzetakoa lortu duten. Beraietaz hitz egiten ari dago hemen. Hori da. Orduan hori garrantzitsua. Bueno, Armitz, hemen jartzen du erdiraino, bete behar dira. Nik hauek etxean inditxo batzuk, frogaiteko. Vale. Eta erdi baino gora betetzen baituzue, lasai, zeia ez da igotzen gorantza. Labea 180 gradutara daukat, eta esan dakoa. Hor jartzen du, tamaina handiaren arabera, txikia baldin badira, 6 minutuan egin da daude. Tamaina hontan, 6 minutuan esate izuen nik ez direla egiten. Orduan, utziko diegu 15 minutu labian, eta ero etorriko gara, gure mojikoneak dastatzea. Eta zuek gure errezeta idatzi bitartean, gure mojikoneak egin da, eta hementxe dauzkazue, kafesnearekin ero kafesne gabe hartzen modukoak. Jauna, bat berorrentzako. Zera, 1945 liburuan azaltzen den errezeta, A ber? Ez da gutxi, Ez da gutxi. Bera, para bere egongo basan, ez da inun egongo da, baina guri behira egongo basan, arro egon beharko zan, ez? Zer zapore hartzen diozu, eubako limoian zapore hartzen diozu? Egia da, ona dau, oso goitzua, bustitzeko bali madan, hobeto ez da? Esnetan pixka bustitzeko? Ni gauza hauek dira beti, kafesniakin hartzekoa, te batekin, edo esniarekin, edo kakao edari batekin, zuen edo zuena, baina zerbaitekin hartzekoa. Baina egia da, edozein, bertako edo etxeen dituzuen osagaiekin momentu batean prestatzeko ikusi dezula 5-10 minututan egiteko, haitu. Ondo. Postre bikaina. Bueno, Armitz, bukatu da gure gaurko saioa, bihar berriro etorriko gara, ez? Bihar bueltan, hementxe biziko gara. Bueno, agur. Eskerrik asko.